Igual nahiago zen nola. Prest badete? Bai. Txarra zertako? Harrapatzeko... Hori da, zinema gintza? Hori da, orain arkitektura. Bueno, badagoaz, prest? Venga. Kaixo ikusentzule, bizirauten bideo podcastaren bigarren demoraldiko laugarren eta azken saiora iritsi gara. Euskal Itsas Museoan gaude, leku aproposa, arkitektonikoki, eta nik uste dut gaiak ere bat egiten duela gauden lekuarekin, nolabait. Jorratuko dugun gaia eta ogibidea ofizioa berezia da, saiatuko gara hurbiltzen, saiatuko gara ulertzen, eta uste dut horretarako bi gonbidatua propos ditugula, arkitektura izango dolako izpide, bi arkitekto, hemen gurekin, batitik Idoia Moreno, eta bestatik Ander Gortazar. Kaixo, biei? Kaixo. Txaldeon. Mi esker, ona etortzeagatik. Zoi. Gobidapenagatik. Eta hasteko eta behin, soslai azkar bat, pixkatere kokatzeko bakoitza, eta biak arkitektoak izanik, galdetu nahi dizuet, noiztik zarete arkitekto? Kronologikoki ni hasiko naiz. 2009-tik, 2009-tik arkitekto Donostiako eskolatik, eta ondoren remarkada bat Donostiatik kanpo pasa, Bartzelona, Varsovia, eta ondoren itzuli nintzen 2018an, eta ordutik Donostian gure bulego propioarekin, eta halaxe. Bulego propioa, Raz, bulegoa, eta irakasle moduan ere. Baita ere. Bai, Arkitektura eskolan? Arkitektura eskolan azkeneko 5-6 urtet. Bai, COVID-a baino 2 astelenago hasi nintzen. Ara, Beraz, apropos, hasi zinen. Argi. Idoia zure kasuan? 2018tik, masterra tituloduna, arkitektoa tituloduna, esatetuna, bai. Eta Donosti inguruan ibili naiz. Donosti Iruña pixka, baina bai Donosti inguruan. Eta gaur egun non zabiltza? Gaur egun Donosti bulego batean, beste arkitekto batekin, bere estudioan, eta momentu honetan 3 gera, eta nahi estudio txiki bat. Bada lanik Donostian. Arkitektura ikuspegitik. Bai. Bada. Iritsiko gara pixkanaka horretara ere. Arkitektura, eraikitzaile nagusia. Hori da nolabait euskaraz, eman aldiogun esanahia, ez? Greziarako arkitekton hitza hartzen badugu, bintzat. Gizakien eta izakien espazioaren diseinuaz arduratzen den zientzia eta artea, hori da arkitektura. Zuek ordea, antzeko hitz kopuruarekin, arkitektura zer dela esango zenukete? Ez da galdera erresa. Hola, erromantizatuz, ametsen eraikuntza, zakit, lekuko, tokiko arazo edo kontestuari erantzuteko modu bat. Ni prosaikoagoa izan behar nintzen. Kanpain egonean asko entzuten nuen ingurune eraikiaren kontzeptua. Ordan, ingurunea da, eraikitzen den ingurunearen diseinua edo batez ere diseinua. Eta zerk eragin da edo zergatik aukeratu zenuten arkitektura? Esan dezakit, egia da nik enuela erabaki, nahiko garbi, momentu batean garbi ikusi nuen, orduan ez daukate erabakitzearen oroitzapen hori, orduan, nik uste hori zela, alde batetik badu puntu estetika artearekin zer ikusia, eta beste alde batetik badu teknika, orduan, hortxe, erdibidean dagoen zerbait da, eta nik uste hortik datorki dela ez dakit. Egia da dela, artearekiko gertutasun edo interes hori izan ez gero ez, eta gero zientzian edo espazioen irakurketan hori jakin hori eukiz gero, bada hor elkargune bat, ez? Iaia intuitiboki toki bat. Ikasle sartu zinetenetik, arkitekturaren kontzeptu horrekin, edo izan zenezaketen horrekin, abiapuntu horrekin, eta gaur eguneraino etorrita, zenbat aldatu da arkitektura? Ulertzeko modua, bizitzeko modua, diseinatzeko modua. Enuke esango gehiagi aldatu denik. Azkenan, arkitektura zer den gutxi gora bera nahiko
garbi dago, gero korrontak aldatzen dira eta igual irizpideak ere aldatzen dira, baina azken finean, lehen aipatu duena, zer egin gure ingurune eraikiarekin edo zuzenan natura ez den hiriekin, auzoekin, herriekin. Ordan berez hori ez dut uste aldatu denik. Igual aldatu dena, igual guk espero genuena askoz ere komplexuagoa dena. Arkitekturan sartzen zeanean, igual estetika, hortik teknika, eta gero sartzen dira burokrazia, administrazioa, aurrekontuak, ez dakize, ordan hori guztia pixkanaka barneratzen zoazen enean, igual hori da aldatu den gauza nagusia nire ikuspegitik, ez? Ikasle den pertsona baten ikuspegitik. Irakasle bazarelako, gainera. Ez, ikasle nintzenetik, Eta baina irakasle, horretik ere, zaldea, ez? Desberdintasuna. Baina, igual, komplejizatzen dena, ez? Igual, sartzen zeran idealizazio batetik sartzen zerala, eta gerasten dira, zure ikuspegia zabaltzen doa. Eta geroz eta ez, kezka edo ardura gehiagotara zabaltzen dira zure, interesak edo eragiten zaituzten ardatzak eta agian sartzen zeranean inozentziaz edo utopiago batetik edo idealizazio batetik eta gero horrere nik uste badagoela ikasle momentu bat igual agobio momentu bat, ez? Edo gainera torri daitekena inbeste gauza, inbeste lan, baina gero berko lukatzen dituzu eragiten zaituzten ardatz guzti horiek eta lekua topatzen zabaz. Elementuak kokatu eta... Bai, igual zu saltza hortan nola kokatzen zeran leku hartzen zabaz. Noski, bakoitzak izango du arkitektura izan behar duenaren ideia bat. Bakoitzarentzako zer izan beharko luke arkitekturak. Nolako beharko luke izan? Edo gustuko duzuen arkitektura hori zein da? Anitza da, ez? Nire ustez, anitza da arkitekturak zer izan beharko lukeen. Eta zorionez asko geranez, badago, igual, jorratzen, ezakit, igual dirigintza, igual soziala, eraikuntza, ez badak, hildo guztietan badago jendea interesa dukana eta hortan lanean dagoena. Azkenean nik uste bakoitzak ere bere bidea topatzen duela, karreran sartzen zeanean, nik batzen ez hirugarren maila izan zela apur bat urte potentea. Eta ordurako jendea ikustezu, igual eraikuntzan gehiago interesatzen den, interes gehiago duen jendea, edo nire kasuan adibidez, bigarren mailatik aurrera garbi nuen irigintza gustatzen zitzaidala, eta hor ikusten nuela nik ere gauzak aldatzeko tokia, ez? Batzutan, behin ezagite, lagun batzuk indizketan eta aipatzen nuen, ez? Kasi nahiago dut arkitektura txara irigintza plan on batean, irigintza plan txar batean arkitektura ona baino, ez? Eta hori, karreran momenturen batean nik uste bakoitzak ere bere bidea topatzen duela. Orduan, arkitektura nun bukatzen den, ez da erresa. Irigintza arkitektura, bai, paisaigintza edo, baitu bide asko eta momentu askotan irigintzak, arkitekturak topo egiten du beste disiplina batzuekin, eta igual hor sortzen da ere, eta egitez, match. Bai, arkitektura ez dela bakarrik eraikitzea. Eta ere ez dela bakarrik diseinatzea ere, agian ere divulgazioa, badaude beste arkitektura zabaldu dela asko, zer egiten dugun arkitektok edo zer konsideratu ezakagun eragiten duela, espazioen pertzepzioan jendearen eragiten dugun enean hor ari gara ere arkitektura egiten, ez? Betu zu hiri antolamendua, oinarri gisa, hortik abiatzen zara, zuretzako hori da abia puntua. Bueno, nire, nik hortik jodet, ez dakit nola esan. Nuen esan nahi arkitektura garrantzitsua ez denik, zen egia da ere, hiri honetan ere baitu adibide asko. Baina bai, konturatu nintzen irigintzak ematen dizula beste gizartea ulertzeko modu bat, eta hortik irigintzatik lurralde antolamendura zoaz, eta hor sartzen da ere politika, ekonomia, soziologia, geografia, sartzen dira fia pila bat. Eta bai horrek ere behartzen zaitu beste disiplinetatik datorren jendearekin lan egitera ez dago beste remediorik, ez.
Eta zuen ustez, zein izan beharko luke arkitektuen rola gaur egungo gizartean? Aipatu duzu hainbat alor, aipatu duzu biek, hainbat alor ukitzen dituela gaur egun, arkitektura ulertzeko hainbat modu direla, baina eta zein da zuen rola? Bota. Ez, lehen nik itzen dut. Iruditzen zait oso galderaren potoloa. Ez dut eskala oso desberdina daudela, eta dagoela hirigintza edo lurralde antolaketa eskalatik dagoela eskala txikien erainoko lan esparrua edo norberak bere aportazioa egin dezaken eskala, ez? Eta zintzen galdera. Arkitektuen rola. Arkitektuen rola, gaur egungo gizartean. Guk adibidez, eskolan, alako badago eztabaida bat hirigintza saian, nola eman marko nuken hirigintza arkitektura eskolan, ez? Eta batzuk aipatzen dute, planeamendutik edo marko ginatekela asko ere legeak eta araudiak zer dioen, eta jendeak jakin dezan nola landu. Eta beste adar batek, eta nik uste ni hor nagoela, aipatzen dugu berar, berez arkitektura eskola batean landu behar dela pixat forma, ezagite, batez ere gure tresna edo dela, batez ere forma, ez? Eta gero badaude abokatua, badaude beste hainbat pertsona beraien disiplinatik zurea berastuko dutena, baina gurea batez ere dela ordenatu, formak, estetika, ez dakit, ez? Hortik, ordan ikuste dut, behin entzun nion beti Javier Buron, hirigileari, nola zen, edertasunaren botere eraldatzailea. Eta esan nuen, aurrera. Eta uste hortik, nik uste edertasunaren kontzeptu hori eta forma eta estetika eta garrantzitsua dela oraindik, eta igual hor ere badaukagula kibarko genukela bintzat aportatzeko zerbait. Biak arkitekto, gaur egun bereziki arkitekturaren baitan, zein esparrotan aritzen zarete lanean, zein da zuen egunerokoa pixka bat labur biltzerik baduzue? Gure egunerokoa bulegoan dazkagun proiektuetan, bai proiektu horra faseetan, bezero pribatu publikoekin, gehien bat pribatuekin, gehien bat etxe bizitza programan lan egiten dugu eta gehien bat zaharberritzean, baina gero ere baitugu beste proiektu zabalago batzuk, edo ekipamendu txikietara, bezero publikoetara ere egiten ditugu proiektu horiek. Egunerokoa, bulegoko proiektzio lana, obra bisitak, obrako mundua, obran erabakitzea, gremioekin egoteak, kolaborazioan beste eragileekin, negoziak eta lanak hasi batzutan, mediazioa. Ertz asko dituzu, zure egunerokoan. Zuen kasuan razen? Berari, idoia esandakoaren arira, nik uste ere, batez ere, enpresa txikietan edo, tokatzen zaigula danetik egitea. Eta nik batzutan esaten den, zuzendaritik bekariora, dagoen tarte guztiaz. Guk batez ere, hirigintzatik sartu ginen, hirigintza momentu baterik aurrera mugikortasuna, zen konturatu ginen hirigintza lurralde antolaketa eta mugikortasuna gauza bera dela, zapatak bestea baldintzatzen duela etengabe. Eta egia da, proiektu desente izan direla zenaldian mugikortasun plana, mugikortasuna ingenirekin lan egin, ingenieroek ere badute beste bizio bat, orduan arkitekturatik gatozen hon, igual, kreatibitatea edo, horre badago lotura bat, ez? Eta nahi ere galderaztu zait, gure egunerokoa. Orduan, egunerokoan hori tokatzen zaigu azkenean danetik egitea, eta igual hori da zaiena, ez? Negoziatu zuzendu fakturak bidali, eta pixat bandana. Gauza zaila asko, baino gehien gustuko duzuena egunerokotik? Gauza ezberdina du, baina ez esango dut obrako lanean, ez? Zaudenean benetan hor materiala jendearekin eta aurrez aurreko hortan eta erabakiak hartu eta bertan sortu,
hori izugarri gustatzen zait. Eta gauzak enkajatu dutenean, ez denak norabide berdinean gaudenean aurrera egiten, da superpolita. Eta zerbait diseinatzetik hori, proiektatze momentu horretan zaudenean, batzutan, proiektu batzuk geratzen dira proiektuan, ez? Eta iristen zeranean hori, eta batzutan proiektuan oso ondo daude. Zetan proiektua geratzen diren ideia batzuk, bere lekua dute ere baita, bere garrantzia dute. Baina beste batzutan ere, iristen zeranean egitera eta hortan zaudenean, badago hor eraikuntza fasean, iruditzen zait hor momentu igual bai dagokoena. Egia guk arkitektura karrera bukatzerakoan arkitektura norbait amortizatu nuen momentua txek, egin genuen baserri baten zahar berritzea, lagun batzuen oso gustora gelitu ginen, eta egia aurreko momentu hori ikustezunean zure buruan eta planoetatik eta irudetatik pasaren guzti hori batean badijoala aurrera, egia hori oso sentsazio polita dela. Egia guk ez dugula inbeste obraitan eta ezkera horren beste egoten, eta nik esango nuke gustatzen zaion zerbait aldaketa ere dela. Zenan proiektu ezberdinetan lanean zabiltza, pertsona ezberdinekin, eta batzutan espero ez dezun tokian konturatzen zera igual zerbait aportatu dezula. Eta bitu igual horrekin gelditzen naiz. Irakasle ere bazara, zure kasuan Ander, arkitektura eskolan. Zer da irakasten duzuna? Hirigintzako, nik garbi nuen eskolan zartzen, nintzen hirigintza arloan edo izango zela. Gainera lehen aipatzen nion idoiari, hirigintza, nik ingelesez ematen dut, batez ere Erasmusei. Eta polita da, kanpotik jende etortzen delako hirigintza bezalako klase batzuk hartzera, beraiena ez den herri batean, baina beraien ikuspuntu asko ekartzen dituzte. Orduan, irakasgai bezala oso pertinentea da, kanpoko jendeekin egiteko, ez. Eta alde hortatik asko ikasten ere, ikaslengandik ere ikasten. Eta gustuko duzun hirigintza erakusten duzu edo gustuko ez duzuna ere? Gustuko ez dudana baita ere. Aurrekoan genuen alako debate bat, pasan izkien esango ez dudan herri bateko, esango ez dudan proiektu baten alternatiba plano ezberdin batzuk, eta bero ginen 2 ordu taldeka lanean, eta gaizki, nik ez nien ezer esan, nik nien esan, gaizki dago, baizik eta bazen kritika egitea, bazen aztertzea plano. Eta oso azkar ikusi zuten, horren dimentsionatu dago, zentralitate honek ez zentzurik, eta gize, eta bai, honetik eta txarretik ikasten da. Arkitekto lagun batek, hainbat gai aipatu zizkidan, mahai honen bueltan jartzeko, batzuk aterako dira, beste batzuk ez. Baina justu, arkitektura eskolarekin loturik, esaten zean, galdetu duzu zera hau. Alegia, kasunetan, Anderi, ez dakizuk ere erantzun, zen ez dakien noski, baina programa egokitua dago egungo arkitektuen errealitatera? Ez? Ezera bat, baina ez dago inorron. Batzutan ere, nahi uste, arkitektura karreratik gero egia da aipatu dugu, ez? Bide askotara eramaten zaituela karrerak, baina karreran badira ikasi beharreko eta jakin beharreko hainbat gauza, eta nahiz eta gero igual ez dituzun zuzenan erabiliko oinarri baterako beharrezkoak dira. Baina egia askotan irakasleen egunerokoak eta inertziak eta eramaten zaituzte hainbat gaietan aspaldiko edo erentziaz jaso dituzun hainbat gauza erakustera, eta iritsi berria zenean, egiten zuen lehenengo galdera, ze apunte daude, zer dagoen, eta gero denbora baldin baukazu, zuzaz pixkanaka hori egokitzen, ez? Baina hortarako ere denbora behar da, eta hortarako jendea ezin da bueltaka egon, orduan, hobetu liteke, hola esango dugu. Zure iritziz? Urte batzuk pasa dira ja... Ziurren memoriak dena deformatu duela, eta gaur egun, denbora pasada, eta gaur egun ere ez da jende berdina, ez da modu berdina, ez? Baina, nik uste badagoela jendea, irakasleak ikaslengan interesa pizteko gogotsu, eta jakin min hori, zinostez garrantzitsuena da, bertan zaudenean benetan interes izateko arkitekturarekiko, eta batzutan igual sentitzen nuen ikasle bezala, dela hain emateak ezakizer, ikasgaiak eta hain burbuia hortan,
igual galtzen zela, pixket hortik kanporago ere, norberaren, liatzen ari nez pixka. Norberak ikerketa hori egitea eskolatik kanpo ere, bai, ez? Eta, igual sartzen zeranean, egiten da ere asko erakutsi, historikoki edo arkitekto edo... Sentitzen momentu batzutan ez dela gaur egun arkitekturara iristen. Edo iristerako oso azkar pasatzen zera, zegoen denborarekin joiz, eta orduan, ikasi zure esku dagoela, irakusten denen hortatik aratago ikastea. Eta igual, irakastera iritsi zin den hori, bentsat ikasleengan interesak pizte hori, badagoela nahi bat, edo ikasleako erak ere ikertzeko klasean, edo unibertsitatean ikusten denetik aratago, egiz, hitzaldi, beste ekintza batzuk, beste jardura batzuk, norberak aldituenak iniziatiba propioz egin, berriro galdera galdu dut pixka. Ez, baina nik uste dut ondo jaso dela eta puntak hartzeko moduan bazela. Bestelako gai desberdin batera joango gara arkitekturarekin loturik, historiarekin lotuko dugulako, zeren arkitektuak diruarekin, boterearekin lotu izan dira urtetan, ez? Eta aipatu dizuda lagun arkitektu horrek ere esaten zidan, baina gaur egun prekarioagoa den ogibidea da. Ados zaudete? Bai. Zergatik? Ez dugu bizizan arkitekto maiuskularekin. Irakasle bezala bai. Ez nire, esan nahi, gu ikasle ginen garaian irakasle genituen batzuk oraindik hortik edaten zuten. Orduan, beraien ustez ere, mundu aldatzen ari zen, baina beraiek ez. Orduan, eta bai, asko aldatua, nik uste eta arrazoi bat, esango niko bi, bat, hor lega bat egon zen momentu batean liberalizatu zen profesioa nola bait, orduan lehen baziren alako minimo batzuk eta bete beharrekoak, eta momentu batetik aurrera ja ez, eta hori gehitu behar zaio, batez ere boomaren 2008 aurreko garaitik, arkitektura eskola Espainian bintzat, orokorran arkitektura eskola asko sortu ziren, arkitekto belaunaldi zabala sortu zen eta asko ateratzen ari dira oraindik. Orduan arkitekto gehiago dago eta lan kopurua, esango dugu, berdina den, baina ratioa asko aldatu da. Orduan, oferta demanda. Eta hortaz gain liberalizatu dela kontuan hartuta, nik uste hori dela arrazoi nagusia. Eta gero hortaz gain esango nuke, arkitekturaren prozesua bera ere asko igual komplejizatu dela, legalki ere, hartzeitu gorain garai bateko 70 hamarkadako plan batzuk, hirigintza plan batzuk edo proiektu batzuk inkluso, aspaldikoagoak, ez? Nire etxeko planoak behiratzen, proiektua zen, lagorrialde, plano batzu, sezio bat, eta pum, ez? Eta gero obra eraman behar zen, eta igual hori zen. Gaur egun, edozein obra txiki egiteko, batean olako Lareun Orrialdeko txosten inork irakurtzen ez duen, hori asko komplejizatu da, eta hor tartean sartu diren beste profesio asko, ez da. Kolaboratiboa da lana gaur egun agian. Baita ere. Boterean aldetik bada jarraitzen dugu promotore edo badago agente rol bat jarraitzen duena tiro erozen, edo boterea eukitzen, baina ez gara arkitektoak. Rol hori edukaguna. Arkitektoa ere galdu izanaren eta arkitekto taldeak egotearen pixa demokratizazio bat dagoela, eta ere agian balio galdu duela arkitektoaren paperak, gizartean ere, eta gizarteak ere jarraitzen duela arkitekto izar horren izenak, ez famatu horiek, horiei baloria ematen, baina gero beste gainentzekoak ja ez herri normala, ez diazgera gizarte mailan hain baloratu beste. Alde batetik zentzua dut ez bat ere gaizki ikusten. Gaur egun arkitektura enpresa asko lehen baziren arkitektoren izena eta gero bere inguruan jendea lanean. Eta gaur egun bulego asko ez dute arkitektoaren izena, talde bat, azeran talde bada. Eta horrek ere, enpresa beste modu batera gestionatzea eraman dezake ez. Ja ez da
pertsona bat eta bere izenean dena egiten da, baizik eta beste modu batera eramaten da. Eta alde batetik hori ere nik uste positiboa dela. Arkitekto lurtarrak zarete beraz, langileak eta lurtarrak esan moduan, eta noski gaur egun arkitekto lurtar horrek mundu mailan ditugun krisietan zenolako eragina izan dezaken ere galdetu nahi dizuet, ez? Badugolako ingurumen krisia, ekonomia krisia, geopolitika, arkitekto lurtar horiek nola lagun dezakete? Bai, leheno sanetenarekin, agian balioa galdu izaneka, balioa du. Arkitektura rolak balioa du. Osea, arkitektura balio izaten jarraitzen duela eta oso garrantzitsua dela. Ze, eraikuntzan dauden beste rol batzuk, promozio bilatuko ditu bere onurak, beste batek bilatuko ditu bere onurak, beste arkitektura gure lekuan gaudela nolabait dagoen egoera hori interpretatzeko eta alik eta kalitate hoberenarekin egiteko gure lana eta gure emaitzak, ez da orduan badaukara balioa. Aipaturiko krisietan zer nolako balioa du arkitektoak? Ze karpen egin dezake? Ni horren ez bat ere, hiritar bezala daukaguna eta ez askoz gehiago. Proiektu honetan eta zure ikuspegia oso garbi baldin bada mundu ikuskera baten alde edo beste baten alde, hor egingo duzu zure karpena, baina gauza bere esan dezake abokatuekin, edo medikuekin, edo beste hainbat kazetariekin. Horren alde hortatik genuke arkitektura beste gauzen gainetik jarriko. Baina bai uste, lehen aipatu den sentsibilitate kreatibotasun edo uste hortik, ne uste hortik joarko genuke apur bat. Forma aipatu duzu. Bueno, forma aipatu, bai. Forma, sorkuntza, azkenan sorkuntza mota bat da, eta batzutan iruditzen zai gure munduari ere falta zaiola kreatibitate pixka bat, eta arlo askotan, orduan hortik jo dezakegula. Krisien inguruan eta esaten zenuen, uste egon zela tendentzia bat teknologia edo passive house edo horrelako ingurumenaren krisiaren inguruan egon zela tendentzia bat etxebizitza teknologikoetara jotzera eta orain konturatu gerala edo aldatzen ari dela balantza hori, bertako, globalizazio, teknologia hain puntako horretara jo baino, gauza tokiko horagago, bertako klima, bertako lugar soluzioa ez da teknologikoetara jotzea, bizikta naturalagoak edo lekuan funtzionatzen duten arkitekturak egitera. Igual hemen ezin dugula eraiki, Bartzelonan eraikitzen den bezala, ingurumen krisi horren aurrean ez dakagula denak soluzio berdina, bezikita igual tokian tokikoa. Adibidez hor passive house aipatu duzu, eta hor batek esaten zidan nola berez passive house zertifikazioa edo lortzeko baldintzen artean, uste lehioak edo ezin dira ireki edo beste sistema oso smart moduko bat, eta esaten zen, klaro, hemen jasangarria izateko, lehioak irekita iztea, igual Noruegan beste segun zetorkitan beste modu batera egin daiteke, baina hemen lehioak irekitza dituzu bi orientazio ezberdinetara ematen duen tokitik, eta hortxe haizea pasatzen zaizu, eta hori da dagoen gauzari jasangarriena, ez? Eta aldiz batzuetan, sistemak ere eramaten gaitu, ez mundu osoan, hau da modurik efizienteena, eta igual ez. Eta beraz, tokikotasunean ere, tokikotasuna ulertzea ere garrantzitsua dela. Hitz gutxitan, passive house, zer da? Passive house da, etxe bizitza, eraikin mota bat, energiarik behar ez duen, edo zero kontsumo, bai. Kasi da marka bat. Ziurtagiri bat. Batzuk betetzen dituenak, eta bere ziurtagileak behar du titulaziorik, eta Arkitektura betianik, eta zuk aipatu duzu, aurrerago lotu izan dela eraikitzearekin, ez? Eta eraikitzen diren artean etxe bizitzak dira nolabait asko aipatzen direnak, beste krisi bat ere lotzen da etxe bizitzekin.
Eta, bueno, badirudi etxebizitza prezioen igo dela eta, irten bidea etxebizitza asko eta azkar egitea dela, baina, bueno, etxebizitza burbuila gogoan hartuta, ondorioa jakina da zein izan zen. Beste aukerarik bada, eta nahi baduzu Donostia hartu zaitezkete, baina beste aukerarik bada, korapilo baskatzeko, etxebizitzaren arazo honi aurre egiteko? Nire ustez ez da dikotomia bat. Ez da gehiago eraiki, gehiago azkar eraiki edo erabat beste alternatiba bat. Nik uste askotan, eta arkitekturatik guri dagokigun papera da, esatea eraiki beharra da nola. Eta askotan nik nola hori falta motatzen dut diskurso publikoan, beti da zenbat. Zenbat eta non. Hemen 3.000. Orduan, guri dagokiguna da, bueno, beste modu batera, horrelako proiektuak eta horrelako egitasmoak beste modu batera ulertzea, eta bueno, gauzatzuk nola egin behar diren, hori mailaren gainean jartzea. Azken asteetan ere zenbaki asko aipatzen dira esan duzu moduan, baina ez dara esaten nola. Bai, badaude, bueno, jakinak dira ez, badauden etxeak, utxak merkatuan egotea, lehengoko etxe tipoa asko handiagoa zen gaur egungo bizimoduekin konparatuta, etxen berrantolaketa posible bat, eta baita ere etxe berriak eraikitzea ez. Donostien daukaguna, ez dela errexat Donostien etxea erostea ere dagoen turistifikazioagatik, eta orduan etxen prezioa, eta nork erosten dituguen, baina ere egiten dena nola egiten dena garrantzitsua. Eta planeamenduan badaude etxe bizitzak egiteko asmoa, baina pentsatzen dut ere zuek ere reparatzen duzuela, abiez Donostian bertan, eraiki behar den hori, zuek aipatu duzu. Zenbakiak aipatzen dira, hainbat, nik diot uste kabitzen direla beste hainbat. Eta hemen, eta zuek aipatu duzuna, nola ez? Adibidez, orain asko aipatzen den kontu bat, ez? Zenbat hasi behar gara kanpora, teorian goiti datozen gidalerro guztiak, Europatik, EAeko gidalerroak eta denek bideratzen gaituzte, harik eta gehien barrura eraikitzera, ez? Gero errealitatea da, barrurantz eraiki baino erresagoa dela kanpora eraiki, jendeak lurra dituelako, lur horiekin espekulatu daiteke eta ez? Baina aldiz, eta hau Donostian ere nik ikusten dut, batzuetan badaude barruan hazteko posible diren toki batzuk, baina inguruan orokorrean ez dira bat ere, horrelako barrura hazteko proiektuak ere ez dira bat ere popularak, esango nuke. Orduan, ematen du ez bata ez bestea, gelditzen gara kasi alternatibarik gabe. Orduan nik uste hor badago debate bat eduki beharrekoa, nola hasi nahi dugun. Ondareari begira jarriko gara, zeren ondare eraikia nabaria da, hemen Donostian ere, eta lehendabiziko galdera da, ondarea den oro, babestu behar da? Zer da ondarea, ez azteiko? Ondarea den oro. Zeinek dio, zer den ondarea. Ondarea izan daitekeela erekin bat, izan daiteke multzo bat, izan daiteke historikoki auzo baten memoria ere bai, ez? Ustetarriago, bai babestu behar dela herriaren memoria, eta ez egita tabula rasa bat beti, baina ere gain babeste horrek ere mugatzen du hiriaren transformazioa eta behar berrietara egokitziko gaitasuna. Estankotasun batera ere ezin dira iritsi. Ez batzutan, kode talka dago, ez? Kontraesan batean erortzen dira, gain babesteko tendentzia horrekin, gero egiten denak ez badaka kalidaderik ere, orduan denak eramaten gaitu gero, ez egiteko ez egin, ez? Baina... Nik hor bi gauza aipatuko nituzke, bat zukontxe aipatutakoarekin, nik uste oso konservadore bihurtu gaituztela, jakotxe artean, ikusten dugulako kalitate minimo bat duen. Ondare izan gabe, ondo dagoen zerbait botatzen duten bakoitzean,
oso gutxitan gertatzen dela ondoren eraikitzen dena hobea izatea. Eta hori, ontsa buruan daukat eraikin bat, ez esango, baina... Grosen dago? Bai, baina igual ez da hori. Ez da grosetik ondo ikusten da. Bueno, hori bat. Orduan, nola bihurtzen gaituzten ere oso konservadore, zerbait botatzen duten bakoitzean, esaten dugulako, zer datore noain. Eta gero, aipatu behar nuen bigarren kontua, askotan ondare buruzari geranean aipatzen dugu babesten ditugu eraikinak, normalean. Eraikin hau. Eta askotan babestu behar dena, pixat aipatu ezuna, batzutan giro urbanoak dira babestu beharrekoak, adibidez, ez horren beste eraikin bat, ez? Edo igual eraikin hori bota dezakezu, baina gero ondoren etorri beharren eraikinak igual jarraitu beharko du lerrokadura bat, zen igual hor garrantzia zuena, igual itzen horren beste eraikina, baizik eta eraikinak sortzen zuen kalea, ez? Ordan, eraikin bat botatzen badezu, eta eraikin horren ordez jartzen baldin badezu, adosatu batzuk halako horma batekin eta hormaren gainean plastikozko esi zatar bat eta aparkalekuak parean, igual garrantzitsuena ezen eraikina bera, baizik eta inguruan sortzen den espazio hori guztia. Orduan, zer babestu? Babestu behar dira hainbat gauza ezberdin. Dena dela, Donostia, ari da galtzen ondare arkitektonikoa, batzuek ala diote, beste batzuek ez? Zuen ustez? Bueno, bai, eraikin batzuk bai. Askotan galtzen delako, guazen grosera, Mirakruz ebretik. Hor galdu zen... Hori aipatu nahi nizun, Bai, izan hori buruan nuena. Hor galdu zen eraikin, ongi zegoen, eraikin polit bat zen. Kontua da, sortuen berriak ez duela, lehenko baino kerragoa da. Eta... Igual lehenko dakoa ere etzen zerbait, ostras, Donostiko eraikinek ez, baina, bueno, gerora gertatzen denak ez badu, ez? Berdintzen, behintzat. Behintzat, sortzen du gizartean, ez? Eta askotan nola, hor zer faiatu duen, ez? Agenda sokintzuen galdera hori, nola gertatu dago. Eta hor gertatu dena izan da, momentu batean, planamendutik erabaki zela, partzela horrek eukizitzakela 6 pixu, horren kazuk, eraikin bat baldin badukazuk 2 pixu, 3 pixukoa, ez da, hor negozioa dago eta diruak eginduko du. Eta kasu hortan gainera, baimentzen zen lurrazpian, ez dakit 2 3 pixuko aparkaleku bat egitea, eta hori egiteko ezin zen mantendu kanpoko horma hori, ez? Ordan, kasu hortan, kasi planeamendutik eriotza zigora hortzegoen lehendik, ez? Eta nola nindoan, hortxe. Mirakruzeko etxe zoragarria zaren ginen. Eta etxeak utziko ditugu pixka bat, azken txampa honetan. Aipatu duzuelako, maiz eta ustutere badela jorratzeko modukoa, kalea eta espazio publikoa ere arkitektura delako. Eta hirigintzaren edo urbanismoaren parte ere izanik, bada kezka bat areagotzen ari dena azken urteotan, gero eta altzari zein iturri gutxiago ditugu kaleetan, parkeetan, zergatik ari da gertatzen hau? Eta kezka areagotzen? Nik ezin da ez dakit datua horrela, personakin ere ikuspegitik ez nuke esango hori hainbeste aldatu denik. Toki batzuetan bai, batez ere ostalaritza eta dagoen tokietan, eta hori estrategia nik uste garbia dela xerine bat imadezu. Eason bertan gertatu da, horre terraza jarri dituzte, aulki batzuk ere jarri dituzte, baina aulkia bihurtu dira de facto terraza. Orduan, ni espazio publikoaren gaian gehiago interesatzen zait, berriz ere formaren kontua, proportzioak, nire irudiz, azkeneko hamarkadetan eduki dugun arazo nagusitariko bada, lehenagotik bagento zen espazio publiko oso gutxiko hiri eredu batetik, oso kaskoak, oso 60. hamarkadako hirigintza, momentu batean pasa ginen, espazio publikoak hasi kuantifikatzera. Espazio publiko asko behar dugu. Eta horren berriz dator nolakoa nahi dugun, ez? Eta nik ikusteet plan askotan eta auzo berri askotan sortzen ditugun espazio publikoa direla erabat gaindimentsionatuak,
kalitate espazialik ez duten plazak, plaza batek behar ditu fatxada batzuk, behar ditu proportzio batzuk, eta hori ez zaio erreparatzen, zen askotan negoziatzen dena da zenbat. Eta horri balio du etxebizitzekin eta balio du espazio publikoarekin. Orduan, berriz nator bizat, nolakoa beharko luke espazio publikoak. Gero bai jarriko diogu iturria, baina nolako espazio publikoa, ez? Zer egitu nahi duzu? Bueltaka, alde batetik iruditzen zait, kalea biltzeko espazio batetik, transporte ez, mugikortasunerako bakarrik den eremu batera jotzeak gure espazio publikoaren kaltera dela. Eta proportzio batzuk behar dituela espazio publikoak, uste dela giza eskala ez galtzea espazio publikoan, ez? Ez bihurtzea bakarrik, bihurtzea gure bizitzarako espazio bizigarri bat ere bai. Eta bankoen eta iturriena, kasi ezakidan mantenimendua errazteko edo merketzeko estrategia bat. Baina gizarte gero eta zarragoa, kaleratera, Bueno, eta bai, etxegabeak ikustez ditzagun, goratzen naiz. Lekuak entzeko olako egorei, ez? Garai batan banku korrituak eta zentzuten ez, hau ez dugu nahi. Zen banku korrituetan jendeak lo egin dezake, ez? Ordan kaleti baldin badago, talako banko korritu bat ikusten baduzute eta 2 metroro zatituta baldin badago, metro terdiro zatituta baldin badago, hori da jendeak lo iziteko. Eta hori ikusten da. Pandemia horretik, ikusten ari zela tendentzia bat, kontsumismotik kanpo espazio publikoaz disfrutatzeko jarrera bat eukitzera ez, bankuak, eremu gizatiarragoak ez, kalidade minimo hori sustatzeko tendentzia. Gero, pandemian, taberna batean bihurtu ziren gure oasisa, eta orduan berreskuratu zuten, edo hartu zuten espazio publikoaren proportzio handi bat, eta orain, ezin diogu espazio publikoa kontsumismoari bakarrik eskaini horri ere bai, bere hartzeko zerbait, eta azkenan gure Euskal Herrian sozializteko ardatz nagusi bat delako taberna, ez? Baina hortik aratago, batzai ditzen zait dela ekonomia kontu bat, baita ere bisibilizazio kontu bat ere bai, baina berreskuratu beharko genukela kalea gurea egitearen eskubide esan edo bintzat gure lekuak berreskuratzeko. Nik egituko nuke gauza bat, aipatu duzu, espazio publikoaren ze portzentaje ematen diogun terrazei eta ostalaritzari, eta asko aipatzen dela gai hori, eta pertinenta da, baina askoz espazio gehiago ematen zaio kotxeari. Eta kotxeari bai mugitzeko eta batez ere aparkatzeko, ez? Eta gaina ematen zaio beti doan edo oso merke. Eta da gukeren mugikortasun kontuetan ere bagabiltzan, nire batallita lagunek badakite, baina pentsatu behar dugu hiri bat non kotxeak ez duen okupatzen, gaur egun okupatzen duen espazio guzti hori. Eta horrek esan nahi du, mugitu behar garela beste modu batera, pentsatu behar dugula gauza asko datoz atzetik. Baina batzutan iruditu zait, ostalaritza hartzen dela kabeza de turko baten moduan, eta berez gure espazioa gehien, nik asoan zarata ikusten dut, eta kotxeak ikusten dituzu aparkatuta dozein tokitan, eta zarata bisuala. Eta hori ere momentu batean buelta eman beharko zaio, eta askoz ere zailagoa izango da. Autokrazia mugitu, berak, eta mugatu. Pixka bat, ez? Bukatzeko, oso mardul eta oso mamitsu orain arte, eta gaurkotasun honekin loturiko galdera bana egin nahi dizuet, pixkat eta, alaitasunez edo ez, bukatzeko. Eta lehena zuretzat, aste honetan bertan, adjudikatu delako proiektu baten obrak egiteko bidea, azkenik, Intxaurrondoko sorleku, parkea. Uste dut ondo ezagutzen duzun proiektua dela, eta tira, badirudi, benetan egingo dutela. Balorazio txiki bat. Egala den, ez. Momentu, ideia hori jaio zen momentuan adibidez gure inarritako bat zen, aurrentzako
edo aurrek bere ganatzen duten espazioa bizigarria dela mundu guztiarentzat, ez edo aurra adinako, gizartearen talde hoientzat egiten den espazio publiko bat dela ona denontzat, ez eta hortik pixka sortu zen partzela horri bizitza emateko, irizpidetako bat hori izan zen. Ea da den, ilusio eta parte hartze handi bat egon da, eta uste dut dagoela inguruko bizilagun, auzokide, eskola eta kolektiboen aldetik, eta, espero ez dagoen horrela egitea. Diseinatu zenutena beteko da? Diseinatu zenutena beteko da? Parkearena, uste duzu? Uste dut, bere hartu zuten eta buelta eman zioten, eta urte asko pasa dira hasi genuenetik. Orduan, nik uste modu batean baietz. Zakit gero zer nola geldituko den, baina uste dut hildo nagusiak edo errespetatzen zaitu direla. Orduan parkea ikusiko dugu, esaten dutenez 2027aren ondarrean, gutxi gora bera, ikusten dugun. Bai. Jungo zara bertara, noski. Eta Ander, aipatu duzu Gros, eta zuk burua zenuen beste eraikin bat uste hau dela. Ea, hori den, beste eraikina ez Mirakruzeko, baizik eta itxasotik gertuago dagoen beste bat. Baskulinari zenterren goe. Ez dizu galdetuko... Etzen hori, baina... Etzen hori? Gero off the record itengo. Hori seinale ona da. Aipatu dizut ez, kontrakotasun armena jaso du, bestelako arrazoiengatik, baina nik arkitektonikoki galdetuko dizut, zuk ere iritzia eman zen ezak erazorik gabe, zeren arkitekturari garrantzia eman zaio, lehiaketa bat egin zen, ikusi dugu ze diseinu duen, balio eman zaio zentzu horretan, zure iritzia jakineko nuke, zuena? Begira, esango dizu ni nahiko pozik nagoela. Iruditzen zait, eraikin horri, ezagit lizentzia batzuk onartu zaizkion beste eraikin batzuri onartzen ez zaizkionak, edo alderantziz, arkitektoek lizentzia batzuk hartu dituzten, hemengo beste eraikin batzutan, edo beste promotore batzuk igual onartzen ez dituztenak. Baina, nik adibidez, fatxadaren, bertatik pasa eta barruan, denbora horrez zer gertatzen den ikusi ahal izate hori oso gauza danesa dela, gainera oso Ipar Europako nire bat persianen kontra nago, adibidez. Batean olako eraikin transparente bat ikustea gustatzen zait, saundotik pasa eta ez zait iruditzen bat ere hostila edo eraikin bezala. Egia toki batzutatik apur bat esperotakoa baina apur bat handiagoa bezala ikusten dudala. Eta ez dutela asmatu detaile batzuetan, paisagintza ez zait bereziki gustatzen, baina iruditzen zait egon zen ikamika ez zegoela... Iruditzen zait proiektuaren arazo nagusia ez zela horren beste arkitektura eta eraikina bera, baizik eta hor atzean zer dagoen eta kokalekua bera, horrelako funtzio bat Gros bezalako auzo batean, berez eta horrita ulia, baina azkenean Grosi hainbeste eragingo dion, Grosi gehiago eragingo dion beste funtzio exzelentziazko zera bat, ez? Eta irikintza ikuspegia ere. Pixat irikintza ikuspegitik, zenan Gros auzoari presio gehiago egitera datorren zerbait dela. Hortaz gain, eraikina eta ikusituan hainbat gauza, poztu naute, harritu naute onerako. Izan zurekin eko ados nagoela, gehiago kudeaketa, programan txertaketa edo emazizkion lizentzia horiek ez, baina gero eraikina bera azkala ikusmundu batzuk agian volumenaren presentzia ez dena igual sensiblena, baina gero badituela beste onura edo ikusten ditudan beste aldeon batzuk, transparentzia adibidez bat, gero intxorrondotik jetxierako eskala aldaketa hori iruditzait ere bai. Barandillak ongi daude, barandillen, fijatu barandillak. Herri honetan barandillekin daukagun fijazioa kristalezko barandilla, zatarra, kristal beltza, barandaren eskua jartzen zera potolo hauek. Barandilla ongi pentsatuta dago, eta barandillak
eraikina jotzen duenean, ba, ondo pentsatuta dago nora jotzen duen, eta baude detaile batzuk, esatzen, ondo ez da git. Eta niri esan didatek jatu zaizkit, eske ze zikin dagoen metal hori bat, niri gustatzen zait, altzairua hola, gordintasun pixkat ere bai, ez, nik nekatuta nago perfekzioaren bilaketa hortan, eta gustatzen zaite altzairu gordoia ikustea, eta gordintasuna ere, materialen gordintasuna gustatzen zait. Orduan, alde hortatik, bai, daudela gauza batzuk, baina gehiago ditzet dela, igual arlo politiko batetik, ez? Igual programa nun jarri den, zer bilatzen zen, bueno, beste... Nire publikoa dela unibertsitate pribatu batean, oso baude gauza kritikagarri asko, baina iruditzen zait justo arkitektura eta zera hori ez dela hori dako bat. Hementxe utziko dugu, guen aipamentxo horrekin ere. Zuen jardun interesgarriarekin, espero dut gustora egon izana. Zuen ofizioa berden moduan erakusten, divulgatzen, eta tira, bide beretik jarraitu, arkitekto lurtargi zara, eta mi esker gurekin hemen izateagatik. Zuei, gonbidapenagatik. Ya está. Ideak antolatzen zutela.